ziotenak enboskada. Imagina genezake garrasi eta taupada. Imagina genezake bortxatzaileen begirada. Guztia argi zegoen argiegi behar bada. Salatzeak merezi du hartu hainuen patxada. Ta gaur berriro diogu honezkero nahikoa da. Kalera atera gara ez behar bezain seguru. Noski sinisten dizugu mundua aldatzea da. Amesgarion helburu ta lortuko dugu. Emakume eta gizonak zein dugu konbibentzia. Ez bada non dago tolerantzia. Bortz gizonetan eska bat ez badugu violentzia. Amorruak hartzen gaitu ni galdu dut pazientzia. Nire desioan dago aurreko elizentzia. Eta berdin diguzen den epaileen sententzia.